Valerio Conti. Roma. Erroma. Fabregas. Lehenengoa, Erroma, hain zuzen ere 2.700.000 biztanle. Gehiago. Vale? Kasu honetan, 2019an iesaldi batean lider jarri zen. Bai. Eta etzen irabazle handi bat, baina guztiok dugu oroitzapena edo, beti iesalditan zebilela, eta bera ere beti preste egoten zela hor ikusten da, eta UAErekin iesaldia. Benetako UAE. Hor Jan Polank eta hauek bertan ibiltzen Philipsen ere ondio sprinter, gaur egungo sprinter ezenean eta orduan, adibidez, garaipen ensanguratsua du eta enekien da Espainiako buelta batean Bilbotik Urdaxera. Urdaxen egon naiz, herri benetan politia, dantxarinean ere egon da naiz. Bai, jan daiteke nahi duzuna, jateko Baldako eta euskeraz zerbitzatzen dizute, hori aipagarri, eta egin daitekeela egun pasa polit bat, Lapurditik sartu, Lapurdin ibilia Ainoa inguruan, eta egin nuen bezala. Zugarramurdi, Urdax, bertan jan nuen, bai, plaza hartan, badago, jatetxe tipiko bat ez daki, oraindik dagoen, baina ondo. Nien naiz egon. Italia bizitatzeko urtebete behar den bezala, Euskal Herria bizitatzeko 25 ez dugu, urtetan ez dugu. Ez zara hemen egon. Eta, behin ja kontia aipatuta, Erroma. Orduan, Erromagatik zer? Munduko hiririk politena. Bai, bete-betean asmatu duzu, bete-betean, nik ere ala esan nuen, urtebete egon nintzen bertan egon ginen Belgikan, izan genuen aukera Erromara joateko, eta bidaia guztien artean, hiribururik gustagarriena izan zen. Bizitatu eta 30 kilometro inguru egin genituen, goizeko 6etan esnatzen ginen, 2 egun genituelako Erroma ikusteko. Ero realen partidua, Erromaren orka, Bai, galdu. Baina hori izan zen... Mourinho garaian. Bai, hain zuzen ere, hori izan zen azken egunean, orduan izan genuen egun guztiak, babak atera ziren azpitan, eta hori guztia. Orduan, deigarria Erromakoa. Trafikoa, eta batez ere, bi lerroak edo 3. lerroa, doble fila esaten den aparkamentu hori, lehenengo aldiz da ikusitu dala ze inozotasuna ikusten ari naizen zuekin. Hori da Italia guztia. 3 lerro, 4 lerro, aparkatzaile abusiboak. Hori da Italia. Kapo! Ez dago aparkaleko, badago, etorri, nirekin, 5 euro, ok, vale. Hori da Italia osoa, ez bakari Roma. Metro terdiko araua Italian hobetu beharreko zerbait. Horregaitik oso arriskutsua da ibiltzea bizikletaz Italia osoan, batez ere hiriburu handietan, eta Roma. Roma oinez. Edo zen gauza, jantzi zapata erosoak, eta ibili oinez. Bai, egin genuen moduan, eta hori. Horretarako ere, aintzinarako hiriburua. Aztu autobusak, edo metro, noizen behin dago istripu bat, edo arazo bat, bueno. Bai, eta gero batez ere koldok esan duena, edo zein iskinetan, duzula jauregi bat. Etxezar bat espero duzu, eta jauregi bat. Museo, Elisa, jantoki mitiko, gelateria, zuek ez dituz ezagutzen, igual, beste zerbait, gertaera bitxi bat, Italiako historian. Roma, munduko hiririk politena, zoritxarrez, daude erromatarrak. Romatarrak ez dira beti izaten super atseginak, bueno, alderantziz gu bera egin da, baina erromatarrak aztutakoak super polita. Bai, alaxa. Eta erroman baita ere, aipagarria, han ikusiko dugun bezala, beraien zubiak, San Angelo zubia da oso polita. Castel Sant'Angelo, bai. Gero Ponte Vittorio Emanuel bigarrena ere oso polita, eta ikusten dugun bezala Foro
Ez da aipatu. Atentzio baita ere, zenbat... Animali. Bai, zenbat animali, katuak eta... Eske. Bai, batez ere. Jakin behar duzue, baina giroan normalean esaten dut. Roma, Italiako batasun aurretik, oso biztanle gutxi zituen, eta ez dakit, artzainak normalak ziren, Roman bertan, tipo, zelaia, gero sekulako lanak egingo zituen etxean, behin Italiako hiriburua bihurtuta, baina aurretik artzainen ondamen bat, kolera, gaixotasuna, osasun arrazoak, orain bai dana mitikoa, dana erromatarra, baina eraganea erroma... Bai, saltzen dute ondo orain gaur egun erroma, eta ez da gainontzean polita... Zinema, batez ere... Bai, ez deigarria hau, eta esan dakoa, zubiak. Orduan, esan dakoa, bi zubiak, San Angelo eta Vittorio Emanuele, eta betidanik deigarria iruditu zait... Irla? Ez, ikusten dugun argazkia da, Mundaka. Eta Mundaka, bai, eta Mundakan ikusten duguna da Erromako zubia. Orduan, nire galdera da... Baina hemen daude erromatar galtzada mordo bat, Euskal Herrian. Orduan, nire galdera gehiago da, Erromako zubiari, Erroman edo Italian, deitzen zaion beste modu batera. Ez, Ponte Romano. Bai, Erromakoak dira, daude... Amaika, ez dakit zenbat zubi dauden Erroma, Ponte Sant'Angelo, Ponte Milvio, oso erromantikoa, Ponte Vittorio Emanuele, Ponte Garibaldi, daude, claro, Tevere, Erreka, zeharkatzen du iria, eta hainbat zubi beharrezkoak dira. Vale, Alessandro, hori ondo, nire galdera, Mundakako irudian, hori Mundaka herria, bai. Hor, ikusten den horrei, nola ditzen diozuzuk? Un arco. Un arco. Ostadarra? Ostadarra, arco baleno. Bale. Ostadarraren sinonimoa Euskal Herrian behintzat, da Erromako zubia. Bai. Ez da, Erroman lauan, zuzenak eta... Ez. Horregatik, aldera zen hortik, Guztiz kontrakoa. Arre relaziorik bazuen edo... Ez. Bai, Erromako zubia. Arrasaten bai, Erromako zubia? Ostadarra gehiago, baina bai, Erromako zubia badakite. Ez da bat ere erromatar. Erromako zubiak dira zuzenak, zehatzak, eta ez dago kolorerik... Bale, pixkat garbi geratzen da, Errusiar ensaladia bezala hemen esaten dela eta hanez, honekin berez, berdina. Edo Belgikan Andaluziako saltza. Bai. Hori, Andaluziarekin zer ikusi gutxi.